aipatu iztegunean, ingurumen hezkuntza eta kontroleko zikloa marrenean, ingurumen politikak lantzea, hasi ginen garapen iraunkorreko helburu proposamen hau lantzen, eta jaso genuen mundu mailan eta Euskal Herri mailan bazeolako kezka bat hizkuntzak ez diala garapenan politiketan inoiz hartzen, ezta? Bildur handirik gabe esan genuen helburu bat falta zela, hizkuntza eta kulturan aniztasunan helburua, eta guk sortu genuen 17 gehi bat helburua. Gaur egun garapen iraunkorreko helburuen proposamena oso zabaldua dago gizartean, orduan anbito askotan ikusten da, eta guri dagokigunez enpresa eta lan munduan ere gero eta gehiago da sartzen. Orduan hori ere iruditzen zaigu lanbide heziketan formakuntza orokorrean txertatu beharreko aspektu badela garapen iraunkorreko helburuen lanketa hori, eta hor kokatzen da, hor kokatzea nahi genuke baita ere hizkuntzaren hausnarketa. Gure eskolan mailan ikusi dugu hizkuntzan gaia asko lantzeala, azken urte hauetan indako ekimenekin, erakusketak, mintzodromak, indigenen hitzaldi bate jaso genuen, oso politia izan zela. Eta, aurten lehenengo aldiz gai hori gehiago lantzeko, erabaki izan erronka bat itia, GIH lantzeko guk, ikasle bezala eta ez hitzaile bezala ere bai. GIH-an erronka honen helburua da izan zen modulo eta GIH-ak hurbiltzea eta behaien garrantzia ikustea. Bai esan behar dugu guretzako ikasleentzako pixkat gogorra izan zela, ze asko lusatu zen, baina azkenean bere fruitua ikusi genuen, ze modulatan parte hartu genuen horietan, ikusi genuen nola ikasle horiek jarrera positiboa izan zuten, kanpoan esan zuen gustu hartu zutela, gero klase ordutatik kanpoa intzuen lana, orduan guretzako positiboa izan zen. Oso interesgarria izaten nahi da prozesua guztia, aukera asko suertatzen nahi zaizkigu, eta ikusten dugu lanerako erraminta oso on bat. Eta aukerak bai zentro barruan, bai hizkuntza eta kulturak lantzeko, eta horren barruan euskarari dagokion presentzia eta lanketa bat iteko erraminta bat izan daiteke, 17 gehi bataren kontua, baita ere lan mundurako begira eta aurrera begira badaude aukerak, adibidez Agenda 21 orain Agenda 2030 izango da, orduan zentro gehiena daukate Agenda 21aren kin lanketa, hor dago aukera ere hizkuntzak eta euskara txertatzeko iraunkortasunean. Azkenean hori da, hontan ere garapenaren eredu berri hontan ere hizkuntzak eta euskara kanpoan uzten baitugu, berriz ere normalkuntzan atzera pauso bat izan diteke, behintzat baliatzen ez deun aukera bat. Alde hortatik ikuste dugu, ez dakite aukera eta erraminta polit bat, hizkuntzen kontua lantzeko iraunkortasunaren eredu berri hontan.